Leizezuloko lamia. Kaixo, ni Xabier naiz. Nire izena Ursula da eta Xabieren laguna naiz. Nire bezala, ni ere Xabier laguna naiz, Aritz. Nik eta kauze aztertzailea gorratua naiz. Ni Sandra naiz eta kobazuloetan sartzea asko gustatzen zait. Leizezuloko lamia naiz. Gaur arratsaldean, 5 lagunok bizikleta txango bat egingo dute. Adi egon zaitezte, esan didatenez, kobazulo batera sartzeko asmoa dute. Eta ziur naiz, zerbait gertatuko zaiela. Xabier, presta zaude, zuen zai gaude beti bezala, azken makarikura falta zikartzea. Atera zaitezte, ni bideoan errapatuko zaituzte. Sandra, etxea zuen mapa, hartu az duzu? Bai, noski baietz, motxilan daramat, eta uzu eta biok egon gara mapa aztertzen, eta bidezidor bat aurkitu dugu bazuan zehar. Beno, beran egingo zaigu, Xabier, bagoa, azukara baluarte polik joango gara. Bide nagusitia abiatzeko betonitzateke banan joatea. Bai, arriskutsua izan daiteke. Taldeka joatea. Lasai, bide honetatik 2 kilometro besterik ez dugu egingo eta. Gero beste bide lasaiagotik joango gara. Mantxoago joan beharko genuke, Xabier eta salgo oraindik. Bai, egia da, zeu zein atxegia dagoela. Negatik gara hemen ez zitzen Xabier etorri arte. Bale, niri berdin zait. Nonara jozartu da gure Xabier. Ezin da planerik egin berarekin. Lasai zaitez, begira ezazu hor dator. Izerdi batxetan leherra egin da. Ilanan jarri zaitezte, harin hemen txego dago eta. Oso ondo, Xabier! Horena zara! Ezin dut gehiago. Azkarrago etorri nahi zuen errapatzea garri. Ogitarte bat gamean nu? Ez dut uste denborarik dugunik. Odena lehenengo bazelora joatea litzateke. Bestela ilunduko zaigu eta nik ondo aztertu nahi nuke kobazuloa. Sandrek arrazoi dugu bagoak. Zu nahi duzuna egizu. Beno, joango naiz. Iritsi gara. Kobazuloa hor dago. Non utziko ditugu bizikleta? Hor, zazioarretan atzean elkarri lotuta. Ara, ni argazki makina, soka luze bat, eta linterna daramat. Ara, niri linternetxean astu zait. Sandra, utziko dira zuekin joatera? Bai, noski baietz. Beno, gaur erosatzeko? Bai! Ozeitun dago, beldur naiz. Ostropekin. Noski, ez da zer ikusten eta? Erneko zaitez ez dara zadatra batuko. Kontuz, orain bidea ez dut zein ari da. Arrastaka pasa behar dugu tunela.
motxilak hartu eta kanposantura abiatu ziren. Bidean ilundu zitzaien, baina haraka utziz ere ez zuten atzera egin. Kepa, atera zazu linterna. Hau beldurra. Kanposantuko atea itxita dago. Nola sartuko gara? Eta ozeitun dago. Eskerra linterna eta soka luze bat motxilan dara. Sartu nituela. Lortuko dute gure lagunek kanposantura sartzen eta orrazia aurkitzen?